trizeps zuralaren indartze ezentrikoa flexio dortsalik gabe. Horma edo aulki baten ondoan jarriko gara zutik. Oin puntetan jarriko gara, oin osasuntsua soilik erabiliz. Beste oina ere, orpoa gora dagoela jarriko dugu. Orain, oin osasuntsuak kenduko dugu, eta jaitsiera geldiaraziko dugu 5 arte zenbatuta, kaltetutako hanka soilik erabiliz. 15 errepikapeneko 3 serie egingo ditugu. Beharrezkoa da ariketa horretan, flexio dortsalik ez egitea.